Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzia liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmenta. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Dantxarinean Landibar benta eta benta peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar benta, benta peio. Iraola artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua. Kirol jokotatik hasiko gara, eta errankimu bigarren mailakoak Elizonden jokatako partiduan, Oier Prin, Zigekoa eta Joel Garaikotxea Ornostarrak 15-18 galdu egin zutela Esteribarko Maia eta Barbarinen aurka. Gero, bigarren partiduan, Imanol Goienetxe, Elbetikoa eta Arkaiz Goienetxe, Ratzuko Amaiurkoa jokatu gara zuten Goizuetako Legarreta eta Elizegi, baina abizatu zuten bezperian bat sukarrakin zegoela eta ez zutela ordezkorik eta ez zirela agertuko. Beraz, Imanolek eta Arkaitzei emango digu 18-0 irabazitzat. Gero, larun batea barkatu baita ere jokatu zuten Kimu lehen mailan, Egoi Iturregi eta Arturo Iturralde Iruriterrak, eta lehendabiziko zatian parean joan baldin ziren ere, azken zatian aize nagusitu egin ziren Arbizuko Imaz eta Lakuntzak, 18 eta 8 joan irabazi egin baitzuten, 8-9 joan ziren, baina azkenean 18 eta 8. Gero, aurrak, bigarren mailako aurrak, Xuban Iturregi Iruitarra eta Ibai Bailaren Elizondarrak jokatu zuten beran, ostirelian, eta 18 eta 8 irabazi egin zuten hango Gortziriko Altxu eta Zamorari. Donostian jokatu zuten baita ere ostiralean Unai Torres Ornostarra eta Ander Lakosta Iruritarrak, eta hauek 7-18 galdu egin zuten Malerrekako Ilarregi eta Mikel Arenaren aurka. Euskal Herriko ligari dagokionez, Oier Aristegi eta Asier Baiarena atsedena zeukaten aste buru hontan. Zizurren, Kimu mailan, Ibai Baiaran Elizondarrak jokatu gara zuen, baina honek ere txapelketa utzi behar izana zuen, sukarraz jota zegoelako eta ezintzelako joan jokatzera. Zaramagan, jokatu zuten larun batean, atxaldean, Kadete mailan Oier Aristegi eta Asier Baiarena lehen aipatu ditugunak, eta oso errez irabazi egin zuten 18 eta 1 Bilamedianako Mikel eta Arrilagaren aurka. Eta igandean Ortuellan jokatu zuen berriro ere Asier Baiarena, Hernandiko Xabier Salaberriarekin batera, eta 22 eta 21 irabazi egin zuten Del Vallès eta Koairanen aurka. Eta beraz datorren igandean Asier Baiarenak finala jokatuko du Ortuellan. Baita eren jokatu beharra zuen Zizurren, baina azkenean bietan ezin eta berak erabaki du Ortuellara finala jokatzera joango dela. Guazen orain Udaberritxoko txapleketak eman dituen emaitzak ikustera. Hasiko gara Lizondon, lagun bat atxaldean jokatutako partiduekin eta errebotean jokatutakin.
Hemen errebotean beti txikiek eta umeak behi jokatzen dute. Txikietan Eneko Maiora eta Oier Ibañez 12, Asier Barberenan eta Josu Larraiozek 18. Gaiz Kateletxea eta Ekaiz Frantzesenak 17, Zuhaitz Barbarin eta Eneko Prinek 18. Hau denak txaruta pilotarko hartoko pilotariak dira. Umeak bemailan, Barañengo Antimasber eta Zudairek 18, Errenteriko Martin eta Zalduak 3. Iruritako Unax Eraso eta Julen Elizaintzinek 17, Errenteriko Vicente eta Casaresek 18. Errenteriko Zabaleta eta Ramirezek 6, Berako Etxenike eta Salgadok 18. Gero partido bat hemengoen artean izan zen, lagunartekoa, zen txapelketakoa, eta hemen Mikel Sanzinena eta Kaiete Iribarnek 18 eta 16, idebaz egintzoten Xavier Sanzinena eta Mikel Mendibururi. Eta azken partiduan bai, Mikel Sanzinenak eta Makin Maiorak 12, Donostiko Segurulak eta Segurulak 18. Frontizian berriz, ume mailako 4 partidu izan ziren, Endabizikoan, Oier Prin eta Arkaitzko Jenetxe Bastandarrak 18, Lazkaoko Mintegi eta Artzelusek 7. Bigarrenean, Elizondoko Jose Luis Jimenez eta Martin Jimenezek 18, Iruñeko Crespo eta Grebentzuk 10. Urrengoan, Ultzamako Mindegi eta Martikorenak 18, Iruñeko Uriarte eta Oskozek 12. Eta Lazkaoko Barandiaran eta Esnaolak 18, Oiarzungo 6 eta Susperregik 10. Kimu bemailan beste 2 partidu izan ziren. Barañengo Antimasbere eta Nazabalek 18, Errenteriko Tena Baskuez eta Intzaustik 3. Eta bigarren partiduan ere maitza berdinekin akitu zen Lazkaoko Egiguren eta Zukiak 18, Errenteriko Agote eta Lustondok 3. Kimu amailan beste 3 partidu ere jokatu ziren, Frontizean. Beteluko Goikoetxea eta Sotilek 18, Iruñeko Etxeberri eta Ualdek 6, Iruñeko Zaragoeta eta Sarazibarrek 18, Azpeitiko Labaka eta Egigurenek 10, eta Lesakako Etxeberria eta Zeanuriko Beitiak 18, Iruñeko Larraintzak eta Leitzak 3. Aurra mailan ere beste partidu bat jokatu beharra zen, baina azkenen etzen jokatu. Azpeitiko Egiguren eta Labaka etorri ziren, Elizondoko apestegia baitere, baina Jimenez etzen agertu. Beraz, partidori irabazitzat emaz genion Egiguren eta Labakari. Oronozen ere, igandean partiduak izan ziren, duziko berazitetan azita, lehen da biziko partidua umeak amailakoa izan zen, eta hemen Estedibarko Zelaiak eta Seinek 9 eta 18 galdu egin zuten Lazkaoko Ibarguren eta Iturberen aurka. Bigarren partidua Kimu B mailakoa izan zen, eta hemen Oronozko Joel Garaikoetxeak eta Elizondoko ez bastan Lekarozko Jokin Saraburuk 18, Errenteriko López eta Bergeretxek 7. Gero Kimu amailan 3 partido jokatu ziren, 3 bide barkatu. Lehendabizikoan, Oiarzungo Eskudero eta Landak 18, Errenteriko Lizarazu eta Goikoetxeak 16, eta bigarrenean, Berako Etxebeste eta Maditorenak 18, Oiarzungo Aramburu eta Zabaletak 16. Aurben mailan ere 2 partido jokatu ziren, lehendabizikoan Oronozko Unai Torres eta Iruritako Ander Lakostak 18, Errenteriko Gutierrez eta Garmendiak 10. Bigarrenean, Donostiko Zapirein eta Sorondok 18, Narbarteko Barbarin Anaiak 2 eta aur amailan bukatzeko, astindu ederra hartu zuten baita ere, Oronozko Txomin Altxuk eta Elizondoko Oian Obregozok 3 tantutan gelditu ziren, Atarrabiako Ibarra eta Murilloren aurka. Iruritan berriz, aur B mailako 3 partidoekin hasi zen goizeko emanaldia, eta nabizikoan Ultzamako Etxeberria eta Elizondoko 18, Hernaniko Jara eta Etxarrik 16. Andoaingo Uria eta Urruzolak 18, Ultzamako Soto eta Sarasak 12. Eta Errenteriko Bengoetxea eta Laboak 18, Burratako Setoain eta Dobarrok 4. Aur amailako beste partido bat ere jokatu zen, eta hemen Arbizuko Gorrotxategi eta Goikoetxeak 18, Hernaniko Apaolaza eta Intzaustik 7. Kimu amailako ere beste bat, Lazkaoko Garzia eta Belauntzaran 18, Larraungo Goldarazen eta Garainok 7, eta azkeneak
Azkenean ume B mailako partiduan, Lazkaoko Garzia eta Iturbek 8, Ultzamako Garzia eta Ariztegik 18. Eta Elizondoko emaitzekin akituko dugu gaurko Elizondon kadete eta gazte mailako partidok izan ziren. Kadete B mailan 5 partido jokatu ziren. Lehendabizikoan Errenteriko Aranburu eta Erostarbek 18, Burlatako Zulaika eta Elkartek 10. Bigarrenean Donostiko Ubarretxena Atxak 18, Atarrabiako Lakabe eta Garraldak 6. Hirugarrenean Bagainengo Basterretxea eta Gartzesek 18, Berako Sese eta Teletxeak 5. Laugarrenean Ultzamako Berendian eta Olaguek 18, Baztango Xabir Iturburu Arrastuarra eta Bitor Urrutia Iruritarrak 11. Eta azken partiduan Ultzamako Iriarte eta Hartzek 18, Burlatako Faba eta Perezek 9. Eta gazte mailako 2 partidoekin eman genion asteburuntako saioei bukaera. Hernaniko Lazkaono eta Arizmendik 22, Andoaingo Urruzola eta Arratek 9, eta Arbizuko Nazabal eta Lazkozek 22, Barainengo Galar eta Irizarrik 14. Gauxe da, asteburunek eman duen guztia.
Simon Taska Zunbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kaxuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan, giro herritarrean. Simon Taska Zunbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera.
Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.